Bueno, nik uste nire armaioa beste bizipen batzukin alderauta ez dela izan bereziki gorra edo traumatikoa, baina bai uste deukietela armaio bat. Nerabe zaroan edo bai adin buelta hortan esango nuke, deskribatuko nukela frustrazio hitzakin edo. Etorkizunea beira enolako ikusten hori aldatzeko aukera egongo zanikan. Eta horrek bai suposatzula etxipen bat edo neregan, nik uste nolako betirako enberko nukela armaio horren barruan. Bueno, nik txiki-txikitatik jakin izan dut mutilakiko sentitzen izala atraiuta. Eta, ez dakit, inguruagatik, egia da, familian da lagun artean daula beti, nik uste beti da nik jakin izan duela eta beti onartua bezala izan dela, baina ez dakit, txikitatik jaso den guztiagatik, ozeba, gehien bat nire buruakin nekan borroka hori ez. Esaten nun, Kimetz, zentrago, zuri mutilak ezintza eskizu guztau, mutila ze hor du neska guztau bertza eskizu. Eta, tipo horrekin neon beti nire buruakin burrukan da enun, ondo ulertzen zeba, porque hori inguruan ez dut hola zailtasun handirik euki, eta nire gurasoak adibidez beti da nik esan ziaten berdin zitzaiela, ze gustatzen zitzaiten, ze ez, baina hori usten dinitzala nire etxai handiena bezala, eta ez dakit oso ondo zeba zan, ze hori, bildurra bezala ematezin, esatean mutia gustatzen zaizkitela, nire inguru aldau ingo zen nerekiko. Bueno, nik armairuakin dazkat sentipen kontrasanak, ze niretzako armairua izan da bai oneako eta bai kalteako. Txarreako izan da, ze azkenean enintzen nahi bizitzen, nik nahi nuen bizitza, eta zenbat eta denboa gehiagoan armairu hortan preso niretzako errealitatea urrutiago gehatzen zen. Niretzako armairua beti izan da gauz txar bat, baina aldi berean lasaitasunez barruan egon nintekeen leku bat. Zeatik aneon horren barruan, nik uste geroa ikusietela hori garbi, baina izan dela referente faltagatik. Urte gutxitan uste asko aldatu dela hori, eta alare handikan ez dela referentzialtasuna erabatekoa edo kalian presentzia ez dela haina handia, baina bai erraztasun gehiago ongo litzatekeela gaur egun referente horiek bilatzeko eta haietan identifikauta sentitzeko. Nik dakaten oroitzapena da, enekala olako referentekan eta asko kostatzen zitzaitela orduan jende batekin identifikauta sentitzia. Hasieran hori, komentitzen saiatzen nintzen nire burua ez zitzaizkitela mutia gustatzen, nahiz eta garbi jakin baiet. Eta gero garai bat eukin baita esaten nula, eske bain esate bat mutia gustatzen zaizkitela, atia izten nahi naiz bezala neskaki, baina gero azten nintzen betzatzen esaten, ze txoakei ez, garbi bali magazu, garbiak azu. Eta hori, gehien bat bildur irrazional hori nekan, hori enio, la logika hondirik bilatzen, baina esaten nun, eske bain esate bat mutila gustatzen zaizkitela, igual nire lagun mutilak desberdin jokauko benerekin, ez dakit, berez, zentzu hondirik etzekan zehoz esan, baina hori, nire buruan zeon, ezin nula esan mutila gustatzen zaizkitela. Gizarteak beti espero izan du niretaz gauz bat, beti espero izan du niretaz kirolari honena izatea, gizarteak azkenean nik urteekin pentsatzen dut ez zite zaitula beak uste duen bezala izan bertzeala. Eta azkenean osasun arazoak medio ziala, hori armairu azkenean itotzen hasi zitzaiten. Eta armairua momentu baten batzen hain polita, hain atsegina eta hain erosua. Erabiltzen genitun hiru hitz beti ziala marikita, marikoia eta forkulu hartzea junai, horiek asko erabiltzen dituen hitzak zian, ez? Marikitan esatezan batematek zoze itazi joan da esatezan, ez ditingo eta izan marikita eta intzak, eta hori batemat bildurtzaldi mazan, hitz hori mordo bat ibiltze genuen. Eta gero baita ere, batemati esaten aldi mazuen pakia latzeko azaratzen aldin bat zinean baita ere, porkulu hartzea junai. Hori ere, ondiken uste hori ondiken ibiliten dela. Eta gero
gaztetan sexuataz hitz egite genunean data emakumean figura oso hipersexualizauta zeon, ez? Beti titillataz, ipurditaz hitz egite genuen, eta hor enfokatze gehiago mordo bat, eta nik usten dut hor homosexualitateaz o gizona mutila gustatziaz data ez inoketzun ezerre komentatzen bentsat, eta ez zala ez momentua eta ez lekuare. Bueno, uste armaioa ez dela inoiz guztiz alboratzen. Zanaet, nire identitatean parte da gaur egun armaiotik kanpo eraiki deten hori, zati handi bat da. Baina horrek ez du nahi esan segun zen momentutan etxean ikan babesten berrize armaio horretan. Hortik kanpotiak askotan biolentzi bat suposatzea izulako, batzutan ez diozuna nahi aurrein. Alare hortik kanpotia orokorrian, nire egunerokotasunean, uste oso askatzaile izan dela, eta indarra handia eman diten zerbait. Eta baita nire izatiangan konfiantza bat edo eman ditena, baina batez ere esango nuke eman ditela sare bat. Jendiana, konfiantza handia ematiten jendiana eta babes bat eman ditena. Eta zeatik anatean nintzen, uste baitare horretik handala. Hortako inguru eroso bat topatu nulako. Hori egin batean, uste zuk eraiki dezakezula edo saiatu zaitezkela zu hori eraikitzen, baina bai uste ez dut esango zerbait naturala da nikan, baina bidea ondo bali joa edo bakoitzak bai topatzeula, eremu eroso hori edo izangoana bere bea izateko edo izan nahizun hori izan ahal izateko. Eta nik uste hortan suerte dexente eukietela, eremu eroso hori topatzen eta zu izatian baita ere bestiai emate jozula eskubidea hori izateko edo askatasun bat behaiek ere paus hori emateko. Ni 17 urtekin atean nintzen armairutik, oain 22 azkat. Eta ez dakit oso ondo nola izan zen, baina bai gogoratzen naiz asko lagundu zidatela sare sozialak, ze nire inguruan ordura arte nekan jende asko LGTB komunidadekoa. Eta batian hasi nintzen gehozta jende gehiago ikusten, justu baina 2017 alde hortan jende gehiago egite zituen bideoak, nola izan zen behien prozesua, ez dakize. Eta batian hasi nintzen ni nire buruakin pentsatzen baita, zertan nahi zea, hain normala dan gauza bat, tei hainbesteko bueltak eman, bildurra, ez dakize, bildurra zerrena. Ez zer gertauko, zu azkeo sentiuko zea, zu zean bezalakoa izango zea gehiago, eta azkenian papel hori interpretatzea utzi berko, zu ze 17 urte arte, hori pixkat papel bat bezala interpretatzen egon nintzen, ez? Eta hori, 17 urtekin klik bat bezala inun batian, da esan, jazta, kimez. Bueno, baita ere ez tezu esplikazioek eman, ez tezu esan behar mutila gustatzen zaizkizu, ez dakize, simplemente hasi zu izaten, nahez unakin ligatzen, nahez unakin hitz egiten, da nahez un harremanak sortzen, ez? Eta pixkat hori izan zen, gero hasi nintzen lagun batzui bai esan nien, eta hor hasi nintzen armairutik ateatzen, hasieran prozesua hasi zen esaten bisexuala nintzala, lehen esaten unagatik porno cerrar puertas bezala, baina gero esan, kimetz, ondo, okeitza bere prozesua nahi dun da aldun bezala eramateu, baina, iritsi da momentua, eta guain, egia esan naturaltasun guztiz, jatean nintzen momentutik, izan zen alo, ez dakit, ez diot inorri azalpenik zor, ez dut, ni, jazta, mutia gustatzea eskita punto, eta jazta. Orduan noain, nire bizitza naturaltasun guztiakin eramatet horrekin, ez dit inongo komplejoik sortzen, ez dit inongo bildurrik ematen. Baina atzea behira, pentsatzen zetxoak egiz, papela bantzesten egon berri izatea 17 urtetan, da eguneko egun zubez izatea, oain ikusita nire bizitza hain natural eramatetela, esanet ez dela kompleju bat hau, nire txoak egia handi badala. Bueno, txoak egia ez da, esanet, azkenian inguruan hola jaso deu txikitatik, eta, ez lo que hai, baina, hoixe. Oain armairutik kanpo nahola,
ni suposatzen dut 100% handi bat bezala nire refleksioak dira ea zeba nun lehenago egin. Ze oain nire bizitza aldatu inda, honea. Armairuak esan nahi duena kontutan eukita bai momentu batzutan han babestuta sentitzezea, porque da zure zona de confort. Eta han etzaitu ezerk salpikatzen, etzaitu ezerk kritikatzen, baina ez da zure bizitza erreala. Eta azkenean, ni iritsi naizen pentsamendua da edonork behar duen bezala, baina bizitza tortzegea zoriontsu izatea. Eta nire kasuan zoriontsu izatea zen armairutik kanpo. Baina nik zoriontsu izateko hori inbernun eta oztopo guztia aurre indageo, oain armairutik kanpo nago eta oso zoriontsu. Eta oso harro indeten bide guztietaz. Antzeslana, Empatia. Harresia, kaiola. gartzela, Bakardadia, Amildegia, frustrazioa, aterpea. Ez, hau ez da ausardia kontua. Barruan baldin bazaude, babesteko eta zaintzeko. Kanpoan baldin bazaude, gozatzeko, askatzeko eta ospatzeko. Ez, hau ez da ahul, eroi edo koldarren kontua. Denok itzi dugu noizbait beste baten armairua giltzaz. Baina orain, nola egingo dugu ate guztiak irekitzeko?